egida zutaz, Vicente. Nitaz? Ze jakin nahi duzu? Egun normal batean, ze gustatzen zaizu egitea. Ez dakit. Ezketan etzatea. Ez duzu zaletasunik. Urteak zeramatzan Kanarietan bizitzen. Ritmo motelekoa zara. Jarri jazu 40 urteko mutil puska batea, ritmo moteleko nahiz ez. Vicente, baldago, jakin barko genukeen beste ezer. Egunon! Egunon, Amaia. Guapa, Haserre zaude. Jarri hortxe, Vicente. Haserre egoteko eskubide osoa duzu. Dolu bat pasatzen ari zara. Zergatik arduratu behar izan zinen itaz. Nere eta zehalako. 25 urtetan harremanik gabezu behitea. Aita! Laguno pixkat. Vicente, badago faltan botatzen duzun zerbait? Aita, egoitzan inork ez daki? Zertako? Zure izatearen parte garrantzitsu bada, ez? Zue sartu enta. Aita gure bizitza hankaz gora jarri zen. Beti, gai honi buruz hitz egiteko beldurrez. Ni naukide kontraxoa, Animo, Vicente. Hene zurekin ondo portatu. Eman zan vuelta motel. Ez ba. Pitinia, eratuzteko lotxa zara? Itxua gaur,